Egunon eta eskerrik asko gaurko aurkezpenera honetara etortzeagatik. Hasteko esan behar dut alkatea naizenetik, konturatu naiz gobernuko urte hauetan egon direla egun onak eta txarrak. Egon diez momentuek non marroi handiak egon direnak, eta beste egun batzuk momentu posgarriak bizi ditugunak. Eta gaur hemen holako momentue da. Oso momentu posgarria da, bai niretzat, bai gure gobernurentzat. Gaurkoan Durangoko kultur sortzaileen babesa emongo dizkien Durango Sorleku Bekar aurkeztera etorri gara. Pizkat kontestuan jartzeko, COVID etorri zenean, pandemia mundial hori, gu esfuerzo handi bat egin genuen eta reaktibazio plana martxan jarri genuen. Reaktibazio plana horretan 2 milioi baino gehiago jarri genuen, eta kontuan eduki genuen alde batetik sektore batzuk oso kolpatutak egon zirenak, merkataritza, industria, baina bebai kultura. Oso argi geneukan kultura lagundu behar zela eta hor gure esfuerzo eta gure dirua jarri behar genuela. Horregaitik, hasi ginen programazioa bultzatzen eta nabaritu zen, hori kulturaro eta inbeste programazio bereziak egin genituen, baina bebai jarri genuen gure berreaktibazio planan beka hau, sortzaileen beka. Ia 1.000 euro sortzaileentzako, haiei laguntzeko, haiei bultzatzeko eta haien ametsak egia bihurtzeko. Baina aldi berean, bebai argi geneukan, horretarako behar genuela teknikarien lana eta haien konpromisoa eta auki genuen. Hemen dauden teknikariak nire atzean, ni eskerrak emon nahi diet, bazkenean esfuerzo alde batetik bai esan da geurie, baina batez ere haiena. Eta uste dut gaur balorean jarri behar dugula haiek egin duten esfuerzo bekak hauek aurrera ateratzeko. Decía que como en los sectores tan golpeados por el COVID como han sido el comercio, como ha podido ser la industria, había un sector que igual estaba muy invisibilizado, pero que había sido muy maltratado por la pandemia, y era el sector de la cultura. Cuando pusimos en marcha el plan de reactivación económica que pusimos en abril del 2020, teníamos claro que aparte de programar más cultura, que eso lo hicimos con programas diferentes como Culturaro, como la programación especial que se hizo para aquel verano del 2020, teníamos que hacer una apuesta también por todas estas personas que se dedican al mundo de la cultura, a la creatividad, sin los que qué aburrida sería nuestra vida. Y por eso pusimos casi 100.000 euros en esas becas para que los sueños de estas creadoras y creadores se pudiesen convertir en realidad. Ni bakarrik esatea, harro nagola, Durangon eta Durangaldean hainbeste proiektu kulturalak egoteagatik, harro nago bebai gobernu honen apostuagaitik, uste dut bide honetik goiezela kulturan inbertidu egiten dugunean, eta esatea, eskerrik asko gure teknikariei egin duten lanagaitik, eta zorionak hemen dauden pertsonei lortu dutelako diru zati hori haien ametsak esan dudana, egia bihurtzeko. Eskerrik asko eta zorionak.
Egunon, eguerdion eta eskerrik asko etortzeagaitik. Yo mis primeras palabras quiero empezar felicitando a los creadores y creadoras que han sido seleccionados para desarrollar esta beca. Durango creo que siempre se ha caracterizado por ser un pueblo creativo, dinámico, puntero en muchísimas disciplinas artísticas, teatro, danza, música, pintura, escultura, etc. Con la llegada de la pandemia, toda esta magia, la magia que transmitís los creadores y las creadoras, desapareció, pero la cultura y otros ámbitos de nuestra vida. Como equipo de gobierno, en este periodo hemos tenido que tomar muchas decisiones que han influido en la vida de las personas, de los durangueses y de las duranguesas. Y eso nos hace replantearnos y ver la vida desde otra perspectiva. Por eso, cuando elaboramos ese plan de reactivación, algo que teníamos muy claro era que la cultura tenía que ser un eje central y fundamental en revivir y reactivar Durango. Tuvimos otros ejemplos, como vimos con la pandemia, las primeras cosas que desaparecieron fuera la cultura, y Durango durante todo ese periodo se convirtió en un referente a nivel del Estado. Hay mucha gente que quizás no perciba la cultura como un elemento vertebrador fundamental en la reactivación, y creemos que es importante en la medida, como ha dicho IMAC, igual que se hacen ayudas a otros sectores, hostelería, el comercio, la industria, etcétera. Nosotros creemos que es fundamental cuidar y mimar a los creadores y a las creadoras, porque es un poco el corazón de la sociedad y el corazón de nuestras vidas. Sin cultura no existiría, estaríamos vacíos. Por eso, desde el equipo de gobierno, vuelvo a insistir, tenemos muy claro que esto es un elemento que está en el centro de nuestras políticas públicas, el cuidar, el mimar. Y el ejemplo, de hecho, es esta beca que hoy se ha resuelto, y aquí están las personas agraciadas. En total ha habido 39 proyectos, y eso es un fiel reflejo de lo que comentaba antes del dinamismo y la vida cultural que tiene Durango. Ahora nuestras compañeras, las técnicas, explicarán un poco más detalle estos proyectos, pero sí lo que ha quedado claro de carácter general, que los proyectos han sido muy bien valorados, y es algo en el que, como Durango, estamos muy orgullosos de ese resultado. Beste barik, eskerrik asko, eta sorte on zuen proiektuekin, eta hori da, benetan eskerrik asko denori. Egunon, bani bezkerrak emoten hasiko naz, eskerrik asko Durangoko udalari kulturan jarri dozuen indarratak hemenagatik, eta benetan eskerrik asko gure partez bebai. Astarloako teknikariok, Esti Albizu, bibliotekako arduraduna, Arantza Arrazola, San Agustin eta hirurok komentatu dugu apur bat, ja ezagututa nortzuk ziren parte hartzaileak eta jende ezagunak parte hartu da bela, eta eskertzen dugu oraindik ere honetan lanean jarraitzea, eta beste alde batetik bai, jende gaztea, ezagutzen ez genduen jendea agertu dela, eta horrek postasuna bekarri dozku. Ikusten dugulako Durangon harrobi bat dagoela, eta guzti horiek batzeko gaudela prest biblioteka, antzokia eta museoa. Julianek esan da ben bezala, 39 proiektu aurkeztu ziren, 8 izan ziren eszenarako sorkuntzak, antzerkia, dantza eta zirkua, 3 ikusentzunezko lanen sorkuntzarako, 2 musika lanen sorkuntzan, 8 literatura eta ilustrazio lanen sorkuntzan, 10 artelan plastiko eta grafikoen sorkuntzan, eta 8 kultura proiektuetan. Epaimaikideak izan dira Miriam Romatet, Zumaiako udaleko kultura saileko zuzendaria, Xabier Galtzarain, Azpeitiako Dinamoa sormenguneko arduraduna, arte kritikaria eta idazlea, Galder Perez, Euskadi Erratiko kultura edukietarako zuzendaria, eta Ane Abanzabalegi, Astarloa Kulturgintzako presidentea. Beraiek zer baloratu dute? Alde batetik proiektuaren kalitatea, proiektuaren interesa, originaltasuna, jarraipena izateko dituen aukerak, euskeraren presentzia eta genero ikuspegia. Orduan, horietatik puntuazio bat atera da eta horrela baloratu dira lanak. Ez dakit,
holan epaimaikideak azaldu edo nabarmendu da bezan ezaugarriak proiektu guztienak izan dira adibidez berritzaileak diezela, motibatzaileak, kalitate artistiko handikoak, ibilbide luzea izango dutela, proiektu ederrak, hutsune bat betetzen dutenak, kalitate altukoak, premiazkoa den gaia lantzen dutela, ilustrazio maila gorenare berraipatu dute, ikuspegi sortzailea, sendotasuna, ondo daudela arrazoituak, dokumentatuak, jantziak, Durango ere proiektuen parte bilakatu dela, eta bide berriak irekitzen dituzten proposamen freskoak badaudela. Beraz, oso era positiboan baloratu dituzte proiektu guztiak. Azkenik, eszenarako sorkuntzan 5 beka eman dira, 5.000 eurokoak. Itxaron, usteot ez dagoela ordenean. Momentu aparkatu, Eszenarako sorkuntzan puntu gehien lortu dituenak Tarzan tratamenduan izan da, hemen daukagu Igor. Bigarrenez Muna, Cecilia Agortik. Hirugarrena topatuko garen leku horretan, Helene Carreto. Laugarrenean interakzio laborategia, eta Adurne Zuriren 3 heriotzak Maider Lopezena. Maider? Hemen, galduta dauzkadanak. Ikus-entzun eskolanen sorkuntzan bakarra dago, hemen bizi da Maitasuna. Ontzaude? Eta musikalanen sorkuntzan 3 beka zeuden, baina 2 bakarrik aurkeztu direnez, gainditu dutenez 2 hauei eman zaie beka, eta 3. junda, oinortan ikusita, proposamen gehien batu duen disiplinara, eta kasu honetan izan da arte plastikoetan. Horregatik bertan 4 sari banatu dira eta ez 3. Beraz, musikalanen sorkuntzan Amantra, egoitz ez da etorri, sustraiak... Bai, nun dau? Lehen zentzut ikusi, etorri da. Ez que zozkat izenak apuntautak eta buruz nabil eta ez terreza. Eta sustraiak adarretan, Andres Rilla, literatura eta ilustrazioaren sorkuntzan, mustekabean Krak, gorpu txiki batean jaio nintzen, Mikel, eta Dakota Txikiren muki bidaiaria, Peru Madalena eta Iraia Okina ez direnak etorri. Peru dago orain gainera museoan, bani utzi dut. Artelan grafiko eta plastikoen sorkuntzan, Un agujero en el cielo, Carlos, Ama eta Asunak, June, Bider 3, Jone, eta Begizulo, Isma Iglesias. Eta azkenik, kulturproiektuetan bakarra egonda, Los lavaderos de Barrenkale, nerearentzat. Eta, orain utziko zaituztet beraiekin, beraien proiektu buruz hitz egingo dizuete, eta, eskerrik asko. Aupa, eguerdion. Ni aurkeztu neban proiektue Tarzan diturikoa zan, eta gure proiektua da aurrentzako antzerki bat prestatu dugu, prestatzen gabiz. Egia da, pentsau gendule konpainia bat sortzia pandemia justo erdian, eta prozesu bat eramagu urte terdikoa hau sortzeko. Aurkeztu ginen Eusko Jaurlaritzak aurkezten daben diru laguntzei, proiektua aurkeztu zen, eta zeban ezer jaso, esan onartu proiektue. Eta gero, heldu zitzaigunez aukera bat atzeko, hau aurkezteko, aurkeztu ginen, eta guretzat kriston sorpresi da, lehenengo puntu gehiena sortzi, eta guretzat kriston laguntza da, ontsa bertan, loko diru laguntza edo beka bat jasotzi. Gu nahi genuena, proiektu honeaz, ikuskizun potente bat egitie, umeak ikusi aldabenak, baina bai nagusizek ikusi aldabenak, Aztie, ze pasetan ari dan munduan ontsa bertan, eta ordu bateko iraupenean, pizkat viaje bat izetie antzerki hontan. Guk egin dugune da Tarzanen liburuko, Tarzan de los Monosen liburuko bertsio bat, zuzen dute Segartiak portugeldar batek, zuzen egin dau.
Prozesua hasi izan uztailean, sorkuntza egin gendun Portugalen, han residentzia baten egin gendun sorkuntza guztize, eta ontxe, amaitzan ere ari gara proiektu, bai San Agustinen eta bai Zornotza eretuan. Bai esan gure neuke, guretzat lehen esan dudan bezala, kriston laguntzi edala olako beka bat jasotzie, eta kriston laguntzea da espazio bat izetie sorkuntzarako San Agustin daran bezala, izan guretzat asko errezten gaituela gauzak, eta are gehiago diru gabe indako produzio bategatik. Así que, bueno, animatzen dutzuete estrenatzen dugu aste honetan, eta abenduak 19 gauz hemen San Agustinen, eta espero gustatzi eta eskertzeko ere. Kaixo, egunon, ni Usue Egianaz, Ustekabean Krak liburuaren idazle eta ilustratzailea. Lehenik eta behin eskerrak Durangoko udalari eta epaimaikidei proiektu hau aurrera eramateko aukera moteagaitik. Nire proiektua hasi izan, berez liburu hau hasi izan pandemian, konfinamentuen, hasi nintzen eguneroko ilustratu bat egiten, hor jaio zan. Bakarrik pasatzea konfinamentua, erabakina bakarrik pasatzea, pentsetan 2 asteko itxialdia izango zala, azkenien bihurtu ziren 2 hilabete. Orden, oso bakarrik neuenez, lagun imaginarioak egin behar izan dituen, adibidez, momentu hartan entzuten ari nintzen musikatik, irakurtzen nabi esan liburetatik, pertsona desberdinak ateratzen nabi esan, Virginia Woolfekin, egunerokoak partekatzen, Txabela Vargasekin tekila edaten eta modiaren inguruan berbetan egon ginen, eta historio horiek osatzen dabe nire konfinamentue, eta hausnarketa eta sentimentuen, emozioen, eta dana uste hartu zatara dut. Lehenengo parte bat, deko zela 150 horri alde gitzi gora bera, eta diru laguntza honek, emoten dozte aukera, 2 partetik, lehenengo niretzako hau pauso emotea ilustratzaile moduen eta bidea egiten hastea oso garrantzitsu izan da, eta diru laguntza honek lagundu oste horretan sinisten, eta ekonomikoki bai oin aukera emotie bigarren parte horri eta normalidade berri luze honen inguruen hausnartzeko eta aukera ekonomikoe. Marrazkietan ipinteko eta helburue, itxengo dela liburu bat, ez dakit 300 edo horri aldetakue novela grafiko bat. Da hori, eskerrik asko barriz ere. Egunon, ni Ainhoa Olasonaz, eta Enara Garziagaz batera hemen bizi da Maitasuna film laburraren proiektua aurkeztu gendun Durango sortzaile leku bekara. Hemen bizi da Maitasuna da fikziozko drama bat, 14 minutu irango dabezenak. 14 harreman intentxo bat kontatzen dau, 14-aren ikuspuntutik. Alabak erabakitzen dau, amaren gandik askatzeak libreago egingo dauela edo ez, eta momentu horretan lerkari bat kontatzen dugu. Proiektu hau, gidoia 2008an zehar idatzi izan, baina gero Enaragaz batera garatu dut. Kainean aurkeztu ginen hemen ikusentzunezko emakume profesionalen kolektiboaren lehiaketan eta mentoretza programa baten ibili gara proiektua garatzen, gidoia, produkzioa, zuzendaritza, hainbat aspektutan. Orain finantziazio planarekin ari gara, hau kriston bultzada da guretzako. Atzo Zinebein egon ginen pitxin saioak egiten eta bihar galan sari banaketan egongo gara ia zerbait jausten den ikusteko. Eta horrekin batera, bai lokalizazio, casting eta talde teknikoa osatzen gabiz. Eta hori, nik bezkerrak Durango udalari, jura bai, eta dan hori zorionak bai hemen egotiarren, oso pozik. Eta bixe. Hola, buenos días. Pues bueno, la candidatura que presenté era para realizar una serie de trabajos en la línea de lo que estoy trabajando en los últimos años. Mi idea inicial es realizar una serie de obras que partan desde el dibujo hacia la escultura,
para crear unas piezas que después pueda instalarlas en el patrimonio industrial de la villa, siguiendo un poco las características de la arquitectura efímera, pues por ejemplo las jaimas nómadas o así. Bueno, y finalmente esas piezas serán fotografiadas. Y lo que busco en principio con este proyecto no es tanto las historias múltiples o las narrativas de esos espacios, sino atender al espacio y al propio material, ¿no? A la materialidad que queda de los lugares. Y bueno, en ello me interesa mucho trabajar sobre la entidad agujero y sobre el hueco. Y no sé en qué se terminará de materializar, si en una publicación, en una exposición, es algo que iré viendo en el transcurso del desarrollo del trabajo. Y bueno, gracias a la beca podré disponer de tiempo, principalmente para poder dedicarme a la investigación del proyecto y al desarrollo formal de las piezas. Bueno, egunon, ni Nerea naz, lehendabizi eskerrik asko Durangoko udalari eta Astarloa kulturan sinistagatik. Ez baiatzu inporta nire proiektua arderaz azalduko dut, ¿vale? En primer lugar, yo propuse para este proyecto unas jornadas culturales en torno a los lavaderos de Durango, en concreto a los de Barrencalea, que tienen como objetivo principal poner en valor no solo los lavaderos, que se encuentran en un estado de abandono notable, sino que también poner el foco en el reconocimiento de la historia de las mujeres que pasaron gran parte de su vida en estos espacios. Y en segundo lugar, para mí ser premiada con esta beca supone cumplir un sueño que empezó siendo una idea. Posteriormente esa idea se trasladó a papel porque la presenté como trabajo de fin de máster y hoy en día supone poderla llevar a cabo y eso para mí la verdad es que es un gran orgullo. Y en segundo lugar considero que el realizar este proyecto, el llevar a cabo este proyecto va a contribuir a enriquecer no solo la historia del patrimonio durangués, sino que también el conocimiento de todas y todos nosotros. Eskerrik asko. Api, kaixo. Bueno, ni Goitetxebarria naz, amantra aurkeztu dut, proiektu moduan da, sorpresa moduen harrapau nau. Sari honek, eskerrik asko, bihotz-bihotzetik, eta zorizionak dan hori, kulturgile dan hori, eta instituzioeri, aukera hau emotiarren, eta gizartien etorkizunei begire, laguntza ikusgarri zabe motiarren, da aldaketa paradigmatiko bat ekiarren. Ni musikarize naz, edo artista, edo ez dakit multidisciplinar bat. Eta nire proiektua, hasiera baten, danon antzeran, konfinamentuen hasieretan hasi zen. Harinagotik ni lanien neuen nire kantuekin eta gitarra sakontzen eta erritmoak egiten. Baina, beste proiektu batzuk neuko zan harinau eta beste egoera baten gehun zenien, posible zien proiektu batzuk betetzie, eta helduzan momentu bat ikusi genuen ezingo genule aurrera jarraitu, eta beste geldiune baten gainun, talde desberdinek ukin joaz, eta oso mingarri izan da egoera hau, egiz izan, ustot danok sufritu gula antzera. Eta, aukera honen aurrien, aurkeztu neban, eiken ibilina zena konfinamentuan, izin dela, abestizek sakondu, gaia gehizen bada gizarti eta gizadia eta izadiaren arteko zubi bat sortzie, eta barriro errespetuz eta lan oso kontzeptual eta filosofikoz hurbilaraztie gure jendartie,
inguru girora, eta sentsibilizazio lan batekin mantra eta erritmo bukliko batzuekin olako ikusentzutezko performance musikal bat sortzi da asmoa. Badukoguz sortuta ez naz ni bakarrik, lagundu dozte beste inguruko artista batzuk lagundu dozti sortzen abestixek, produzitzen, eta eureri bebai doiatze laguntza hau. Laguntza honek asko lagundukozko logistikoki, eta bai aurrerantzien pentsatzeko, aurkezteko proiektua bihar duguzen elementuak lortzeko. Beste barik, eskerrik asko eta zorionak dan hori. Haupa!